Joseba Fuentes eta Mikel Bera, eta ordenagailuei buruz hitz egingo dizuet. Ordenagailu edo konputagailu bat programa baten arabera datuak prozesatzeko gai den gailu elektronikoa da. Tekla bakoitzaren azpian motelgailua da, eta horri esker tekla zapaldu ondoren tekla berriro orain etortzen da. Sistema informatiko batean bi osagai daude, hardwarea eta softwarea. Hardwarea ordenagailuen atal fisikoa da. Hardwarea ordenagailuen osagaien multzoa da. Softwarea programak dira. Ordenagailua funtzionatu ahal izateko eman beharreko aginduak dira. Zer da txip bat? Bus edo prozesatzeko unitate zentrala da. Mikroprozesadore deitzen dena txip bat da. Ordenagailuaren memoria. Ordenagailuaren bi motatako memoria daude. ROM memoria edo memoria hila. Memoria honek gordetzen dituen datuei esker ordenagailuak funtziona dezake eta busak beste osagai batzuekin komunika daiteke.